ETB-ko Atretzo biltegian gaude, zuk ondo ezagutzen duzu, zer bilatzen duzu hemen? Beti proiektu guztietan oso importantea izatea ETB-ek dakan biltegi hau, gure eskura dago beti, eta edozin proiektutan eta presupuestoan pixkat sartzeko, behar izaten dugu lekuak atontzeko eta giroak sortzeko, hainbat elemento txiki edo bulto ditu duten guzti horiek, ez? Eta leku hau zoragarria da hortako, eta esaten dutena, gure esku beti duten da, eta balio digu behar dugun lana aurrera teatzeko. Esan beti fundamentalezat. Gudari bada, eta lan polita den duaina. Ezagit, beti ere nahi olako kolore duen gauzak, beti ere bereziagoak izaten dira, ez? Besteak, orduan, azaltzen direnean, pentsatzezu, zerbait etarako erabili dezakedan, o beste guztien aurrean destakatu egite du, eta orduan personaje konkretu batei jarri beharko dizkiogu, olako arrazonamenduak manejatzen ditugu. Belteginetan gauza poliz bat da estilo desberdinetako elementuak lortzen dituzula eta eskura dela, idazmakinak gare diferentetakoak, kolore diferentekin, argazkimakinak, altzariak ere, estilo desberdina dakate, bat eta beste, geoliburuak, behar ditugunean hainbat liburu, liburutegi bat sortzeko, hor da eskura, piano bat ere ikusi dugu. Pianoa badakat ere, eta beti ere gauzak, gauz berriak topatzen dituzu, ez? Beste, demora hemen eman da, eta bueltaka gabiltzala, butaka hau nik dekoratu askotan hainbat pelikulatan, egia da, beti ere dakan kalidadea gustatu izan zait, baditu ere bere joku osua, eta olako teksturak, larru tekstura, kolorea, oso butaka berezia da, eta elegantea. Hor norbaiti jarri zizkio, eta erresa da muitzen ere, hor, gauza hauek ere importanteak izaten dira, gero, esforzu gutxiko egiteko. Hau adibidez erabili nuen Ventajas de viajar en tren filman. Justo honen parea hortik dagoen 3 pieza dakane sofa hortan, maiukada bat ematen zion Pilar Castro Kim Gutierrezi buruan. De hecho, odol faltsuan, baina oraindik ere badaka marka. Pelikulak dakan irudia diseinatzea, diseinuaren parte importante bat. Ez da parte bakarra, baina normalean, hoi izango litzake, kamaran aurrean ikusten den guztiaren ardura dakana. Nik nire kasuan arte departamentuan, azkenean bada jendia, ez naiz ni bakarrik eta eskerrak gainera. Badago jende pila bat inguruan, ni bezain besteko ardura dakan ere, kasuntan nominaketan, ez? Bakoitzak egia da, badu bere lan berezia, bada jendia ambientatu egiten duna, eta orduan, giro bat sortzeko behar diren elementu guztiak lortzen dituna, bada beste bat diru kontuak eramate dituna oso importantea dan ere, presupuestoan barru egoteko, rodajean bertan ere badakau atrezistak, rodajeanak, ibiltzen diren atrezistak, rodajean sortzen diren behar guztiak atenditzeko. Giro hori sortzeko egia esan, ara junginan. Eta agian girorik errexena izango da. Pelikulan ikusten ditugun giro guztien artean, han bertan egotia oso importante izan zen, ze berez somatzen da, Maspalomasen, pelikulan bertan ikusten da giroa. Eta gainera, ni oso pozik nago, ze
berez hori, pelikulan ikusten giroa, hangoaren iguala da, ez da olako desberdineketarik egin, o fikzioa eta realidadea kasu hortan bat datoz. Maspalomasen historiak bazekan berezitasun bat, ze personajeari berari, Jose Ramoni, momentu batean bizitzako itibera aldatzen zaio, eta aldaketa hori guk ere irudian isladatu genduen, ez? Koloreak aldatzen dira, galtze dute aritasuna, formak ere batean dekoraduetan eta marra pila bat ikusten dituzu, dekoraduak ere oso itxiak dira, eta Maspalomaseko hasieran ikusten ditugun dekoradu guztiako, giro guztia askoz ere irekiagoa da, naturarekiko, eta holako konzeptuak lantzen eta hainbat eztabaida edukitzen, lortzen dugu forma ematea proiektuari. Nik jadanik, Maspalomas konkretuki ezagutzen nuen, aurretik egon nintzen, eta Maspalomas berez gaur egungo historia bat da, ez da beste garai batekoa. Orduan dokumentazioa aldetik agian lan desberdina izaten da. Garaikidea ez den proiektu baten aurrean dokumentazioa askoz ere latzagoa da eta importantea. Eta kasu honetan, dokumentazioa baino referentzia asko hartzen dituzu. Eta referentzia askokin lan egiten dugu, normalean bakoitzan ideiak ere besteen aurrean azaltzeko, ez? Beste pelikula batzutan ikusitako gauzak referentziatzen dituzu, o kasu honetan zaharretxetako hainbat irudi lortuta eta banaka ondo begiratuz, ze elementu diren importanteak zaharretxe baten, zeintzu laguntzen dizute zerbait berezia lortzeko, holako lana egiten dugu. Zaharretxetan ibiltzen den jendia komentatu digu, nolabaiteko realidadea ere hor ikusten zuela, ez? Eta pelikulan ere, hasieran dakaun zaharretxea eta amaieran dakaun zaharretxean ere aldaketa bat egoten badago, ezkitoian ere azaltzen dana, eta aldaketa hori nahiko dokumentatua zegoen. Aldatetik Jose Marik gidoia jazterakoan oso lan zehatza egin zuelako alde horretatik. Maspalomas. Oso lan giro polita. Xabel. Tema gogorra, hunkigarria. Akelarre. Lan gogorra. La trinchera infinita. Oso gauza berezia, iparraldea eta hegoaldea hor bat egin gendulako. Handia. Nire lehenengo lan, ez dakit, importantea. Bate lana norbaitek ezakit kontutan hartzia, ez, hori beteri importantea da. Eta aurten bereziki, pentsatzen dute pelikulan tematikangatik, eta jendeari sorterazten dion sentimendu bereziengatik, dudarik gabe, badoka, aurtengo nominaketa badoka zera berezi bat, ez?